Gizarte gaixo batean bizi gara, beti pantailari pega eginda. Ireki begiak altxa, bizitza hor daukazu pare-parean, eta zu pantailari begira. Harrekoan kintakoek sagardotegia egin zuten, eta ez zian inork abisatu. Ze eskusa jarri zuten, enagola WhatsApp taldean, hain zaila alda telefono di bat egitea. Deitu telefonoz, hori da modurik azkarrena gauzak argitzeko. Bueno, azkarrena eta naturalena eta gertukoena. Beti egin den bezala. Zenbat telefonoak izkezu ez buruz. Ni gutxienez dozena bat, Izebarena, bikoteoiarena, kuadriakon etxekoa. Lehen lagun guztiena genekizkien, eta orain memorizatzeko gaitasuna ere galdu egin dugu. Ni irakaslea naiz, eta ja ez dugu horrentzat lan egiten ez. Oain, Google-entzat egiten dugula. Google Docs, Google Drive, Google Zoom, Google Chat, Google Classroom eta Google... Denetari daukagu, eta beti erosten, eta gehiago. Margotu pixka bat, josi, konpondu, denda gutxiago eta trasteroa gehiago. Eta non gelditu da botearen filosofia? Hori Euskaldunon identitatean dago. Eskutik eskura ukigarria. Eta zuek bizum. Zuek lasai egiten dezutelo, zuen mugimendu guztiak kontrolatzen dituztela jakinda? Nik ez dut zerra rara erosten, baina... Amazon, Kutxabank, Bill Gates, Silicon Valley...